gaur denok komunikabidetan irakurri ahal izan dugu epaileak administrazioarekiko auzi errekurtsoa bertan bera utzi duela Txori Barrote konpartzaren kasuan. Denok dakigu moduan ebazpen hau kate luze baten maila bat besterik ez da. Maila bat gehiago, ez? Baina guk argi daukaguna eta pentsatzen dut ere konpartzak eta Txori Barrotek ere horrela pentsatuko duela, guk uste duguna da ebazpen hau momentu honetan berandu datorrela. Zergaitik berandu? Ba, Txori Barrot eta Kaskagorri konpartzen kontrako zigorra bi urteko iraupena zuelako eta bi urte hauek igaro dira jada. Hau horrela, eta berandu bada ere, uste dugu ebazpen honen bidez baieztatu egiten dela guk beti esan duguna. Eta da, konpartza honek, Txori Barrotek, eta guk gainera pentsatzen dugu Kaskagorriren kasuan berdina gertatzen dena, ez? Baina momentu honetan sententzia Txori Barroteri buruz ari da bakarrik, konpartza honek inongo momentuan ez duela egin legez kanpo zegoen ezer. Eta argazkien gaiari buruz ari garenean, gaia ez dela beraiek planteatzen zuten moduan, baizik eta askatasun, adierazpen askatasunaren inguruko gai bati buruz ari garela. Eta dudari gabe eduki politikoa duen gai bati buruz ari garela. Ezin uka dezakegu berri honek izugarri posten gaituela, baina uste dugu gainera ez gaituela bakarrik posten gu alderdi politiko moduan, baizik eta gizartearen gehiengoaren nahiarekin bat datorrela. Zigortutako bi konpartza hauek Bilboko gizartearen edo gehiengoaren babesa jaso izan zuten hasieratik eta horrela ikusi ahal izan genuen haiek planteatutako dinamika ezberdinetan. Guretzako bereziki nabarmentzekoak dira bi konpartza hauek, baina ez bakarri bi konpartza, baizik eta Bilboko konpartzakeko bloke osoak aste nagusian zehar egin zituen bi planteak, ez? Guretzako hor gizarteak babesa eskaini zien eta guretzako berrirore agerian geratu zen konpartzarik gabeko aste nagusirik ezin daitekela egon. Eta bueno, sententzia hau positiboa iruditzen bazaigu ere, ezin uka dezakegu guretzako horrenbeste tentsio eta kalte eragin dituen gatazka honetan erantzule zuzenak egon badaudela. Gure ustez, udal honek, bere alkatea buru, bi konpartza hauek zigortu zituen. Eta zigor hau eredugarria izan nahi zuen erabaki baten atzean planteatu zuen, ez? Eta gainera, eredugarria izan nahi zuen erabaki honek kolaboratzaile finak izan zituen baita ere. Eta hor daukagu espazio publikoko bulegoko buru zen Tomas del Hierro jauna, orduan buru zen Tomas del Hierro jaunak konpartzek jarritako rekurtsoaren aurka joan izana, ez? Ta iruditzen zaiguna da nagusitasun keinu hau Eusko Jaularitzaren barne saia, baino haratago joan zen keinu hau orain esan dezakegula okertu egin zirela. Eta guk horrela uste dugu eta pentsatzen dugu beraiek aitortzea ere positiboa litzatekeela. Bi konpartza hauei zein konpartzen osotasunari egindako mina konpon ezina da. Ez moralki eta ez diruarekin. Baina batzuk ardura politikoak izan zituztela, bai izan dezakegula orain. Orain, bi urte hauek igaro dira, sententzia hau daukagu eskutartean, eta guretzako elkarrizketaren ateak zabaltzeko ordua da. Zigorrak guretzako beti esan dugu, bildu dalean dagoenetik beti esan dugu, ez? Baina zigorrak eta debekuak gailentzen ziren garaioiek, aspaldiko garaiak ziren, aspaldiko gaiak ziren, eta gure ustez orain, lehentasunezko lana izan behar du aste nagusiaren interesak lehen lerrora eramatearena. Eta ez eramatearena gatazka, ez politikoak, ez da beste mota batzutakoak.